El trabajo del día a día, la mirada humana y empatía con las personas y colectivos necesitados de cercanía y ayuda, su trabajo e implicación personal, empresarial e institucional, su compromiso social con la comunidad en la que vive y desarrolla su actividad, son valores que definen la trayectoria de Ana Belén Juaristi. Basta con repasar su trayectoria vital para comprobarlo. Quiero subrayar también que Ana Belén ha sido pionera en el asociacionismo empresarial, ya que ha sido la primera vicepresidenta de Adegi y de Confebas en la historia de ambas organizaciones. Por todo ello, Adegi ha propuesto a Ana Belén Juaristi para el premio José Mari Corta de este año. Se lo merece de verdad. Sorionak, Ana Belén. Engranajes Juaristi sortu zen nire aita eta nire osabaren bolondezagaitik. Beak elkartu ziren mekanizagoa ban enpresa bat egiteko eta ikusi zuten engranajean zegoela nahiko beharra. Eta hasi ziren probaketan engranajeak egiten eta gerota haundiagoak, gerota ziurtasun gehiorekin eta bueno, lanean eta makina berriarekin eta puesta haundiak egiten eta inbertsio importanteak, ba, pixkanaka agertu geha orain geanana. Engranajes Juaristi, gaude munduan egiten engranajeak onak eta kalidade oso espeziala eta onak, eta saltzen dugu Europan eta Espainian baitare. Eta bigarrengo generazioan gaude. Nahi tokatu zitzaidan, bere momentoan, ba, hemengo direkzio hartzea, baita nire lenguzu batekin. Bi familia geha hemen, eta bien artean eramaten dugu enpresa, badamakigu ja urte asko, badakigu produktua nola dan, nola dian merkauak, eta ze inbertsioak egin behar ditugun, badakigu gure bidean nun da on, eta horretan jarraitzen dugu. Bizimogu aldatzen da bezala, dibidez orain eolikoa ditugu alde guztietaran, eta guain dela berrogeita mar urte etzeuden eolikoiek. Eta guk engranajea bereziak iteitugu eolikoentzat. Baita ere beste sektore askoentzat, baina espezifikoki esaten dut eolikoentzat, zeren engranajearen kanpoan gehiena eskatzen duna sektore hori da. Kalidadea eskatzen duen prezizioa momentu honetan eolikoa da. Eta guk kapazagea hori egiteko. Niretzat, kortasaria nahiko hurbila da. Esan zienian nahi emango zitela urten, bueno, ditu nintzen alde batetik lotzatuta, zerren egile esan Euskadin, enpresario asko daude. Enpresariak ez hainbeste. Eta bueno, horregaitik ere hemenagonik esateko enpresariak ere badakagula lana egitea eta ondo egitea eta egiala, eta badaudela emakumeak, eta alde horretatik posa ematen dit. Ba, ni jasotzea, ni neu, Ana Belén, izatea jasoko dula urten Gipuzkoan aldetikan premio korta, eta posa ematen dit, eta oso gustora hartuko dut. Naiz eta pentsatu beste askoek ere posible zutela hemen ni bezala egotea momentu honetan. Ja, bueno, aurten, ni naiz, eskerrik asko. Thank you.